Triqui, traca, triquitron. Triqui, traca, triquitron. Triqui, traca, triquitron. Triqui, traca, triquitron. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita morrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita morrita. Carracachuchi chimacula, chete de bolicho, trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Coco la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta poco rubucha cha cha cha. Coco la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta poco rubucha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha sha sha sha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam.
Inxala fakirrak giro berezia sortzen du, ezta? Kolore askotako kaleidoskopia, bai hoixe. Eta nik, kolore askorekin apainduriko, txano hau aukeratu dut nere itxura aldatzeko. Zer? Gustatzen zaizue, Aizue. Ez dut ezarrentzun, Gustatu alzaizue, bai ala ez? Noske, udaberria, sasoi berria, txano berria, bai jauna. Ai, lore hauei esker, azkenean naturarekin bate egingo dut, bai hoixe, ai. Aizu, Pepillo, baina kontuz, azkenean busti egingo nazu. Baina, Pepillo, demonioa, zertan ari zara? Txano hau, kutsakorra da, pozoitxua. Baina kitxo, Pepillo, txikitu egin dut. Astak irtena, nere txanoa xe egin dautzi duzu. Lasai, larraitz, dena kontrolpean dago, arriskua saiestu dugu. Ni enaiz larraitz, eta nere txanoa ondo konponduta ikusi nahi dut, bere ala. Pepillo Astondo Artaburuaga, nere txanoa favorez. Ondo da, kutxuna, ez asinegarrez. Baina zapalduta gero, zaina arriskutsua izango. Zer moduz nago? Perretxiko bat ematen duzu! Txiribitonek ikusten bazaitu, tortilla ederra egingo duzurekin. Baina, udaberria asmo berriekin hasi nahi nuen eta, ara, dandana zapuztu diazu. Atxiz! Zer? Atxiz! Oraindik arriskuan gaude, neurri zorrotzak hartu behar ditugu. Zomorro eta landaren eragin zitala jasaten ari gara. Estali sudurrak! Geltokia desinfektatu behar dugu. Bazter guztiak! Iepa! Juhu! Iepa! Aizak, Pepillo. Baina zertan ari eizi? Azkoitiako laguna izera gaz erradiazio botatzen ala? Kontu zibilik kaskajonekin, Hurrengoan, gaz mortala jaurtiko dizue, Prrrut! Isildu zaitez, zairea usteltzen ari zara. Hemen ustelduta dauen bakarra, euaiz, Galipot pusketa, kakusainen lehengusua ematen duk. Aizu mirri, ez aserratu, Pepillorik kalte egiten dio da berriak eta... Loreak, erleak, eguzkia, beroa, ondartzak, nazkanteak dira. Atxiz! Gorrotu dutu da berria. Atxiz! Baina, Pepillo, udaberria gozarria da, liluragarria, pizgarria, gozarria. Utsagarria, gogaikarria, nazkagarria. Bai, Txiribiton, agian Pepillo arrazoi puntxu bat badu, Begira, azken garri honetan, ibaiak erabat marroiak azaltzen dira. Eta ez hori bakarrik, haizea ere geota ustelduagoa dago zergatik. Tabakoaren kearen ondorioz. Eta hori gutxi balitz, tarteka marteka, gure mirrik ere, puskar mastodontikoa botatzen ditu. Aze kalapita. Arrazoi, txirri, arrazoi, basakiuk, gure planeta ederra kutsatuta zaok. Purrusta da erraldoia ematen dik. Baina, Jopelas, ez zau plomoa izan beharrik, Ara, begira, udaberria ondo gozatu nahi badugu, natura ondo zaintzen hasi beharko dugu. Baina bere ala gainera. Eta kutsadurari, ateak itxi. Kutsadura, edo non. Porom, pompon. Kutsadura edo non. Eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Lagonterakoaz egin deio solarria zikinkeriari bastan hau da
jario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez bazaio, beti puntuan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aixu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik esinori, txergatik bixi behar postartean erotuta, zaila gaitexen deno, konponbidea baduta. Kutsadura edonon, eraskotakoa dago, eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da itogarria. Paperzarrak berriz erabiltzeko, jasontzi urdinetan egurrik ez da beharko, zaborrak alde batera, ta beirak aparte jaso, badaukagu zer egina, hobetzeko pausoz pauso. Eta kabo, aipila pozointxuak, naturarita karskio honek kalte berritxuak, ramankuru txikia bizitzaren askenean, arriskutsuagoa da bere indarra galtzean. Kutsadura edonon, eraskotakoa dago, eta erremediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz, egin deio solarria, zikinkeriari basta, hau da itogarria. Kaixo lagunok, peace and love, bakea eta maitasuna guztiontzako. Bai, bakea zuekin eta intxortako basurdeekin. Adizkide txiki maiteok, benetan pozik nago. Kakusai berria naiz, kakusai goxoa, xarmanta eta laia. Ez didazue sinisten? Ai, maite ditut loreak, maite ditut usain goxoak, maite ditut pailazoak, eta zuek ere maite zaituztek, eta zuek ni? Udaberriak sendatu nau, bai, intxorta mendiko kobazulo ilunetik irten, eta dena argi eta garbi ikusten dut, dena kolorez beteta ikusten dut, eta badakizue zer aldatu nauen? Ai, maitasunak aldatu nau, bai, maite minduta nagora. Nire bihotzeko azukreko eskorra ezagutu dut, nire pinpilin pausa kutsuna. Sorte pixka batekin, zuek ere ezagutuko duzue. Peace and love! Peace and love! Peace and love guztiontzat, bakea eta maitasuna! Aizue, badakizue zer, Felipek Euskal Herriko zelai berde guztiak zeharkatu nahi ditu. Udaberriak odola berotu dio, eta geltokitik irtetzeko irrikitan dago, bai hoixe. Aizue, eta galdera bat, zuek baldakizue zer behar duen Felipek martxan jartzeko? Zer behar du? Nola, ez dut bat erentzun?
Noski, katza, bai. Eta gaur ere sorta galanta emango diogu, bai oixe. Baina, hortarako, eta ezertan hasi baino lehen, Peliperi deitu beharko diogu, ezta? Ia ba, Pepillo. Ui, Pepillo? Baina, non sartu zaigu ba gure makinesta? Pepillo! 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 Pepillo, baina, oira, piper gorria daukazuna, super txorizo ematen dugu, ai? Zuk egin barre, gora katxondeo, Aizu, Pepillo, gai izango altzara txiritua jotzeko? Noski. Tira, gure Pelipe iritsi da eta orain datozela inguru hauetako ikazkin prestuenak, aurrera! Ja, askar! Askar! Hola, chef! Tira ba, jokoan hasi aurretik ezagutu egingo ditugu. Lehenengo finalerdian zeintzu dauzkagu, izen abizenak? Ane eta Maio. Earki. Aizu, Ane, zuri ze gustan zaizu egitea? Nagusitan zizena dezu? Pelukera. Pelukera? Ara, pelukera. Eta zure amari zer, ruloak eta jartzizkiozu? Oze jartzi jozu? Ez, koletak. Koletak eta trentzak eta horrela? Bai. Tira, trebea ze ordun, Eta bigarrena zein dugu? Aitor Zulaika. Aitor Zulaika. Aizu, Aitor, eta zuri zer, ruloak eta jartzea ere gustatzen zaizu, edo zer? Zer gustatzen zaizu zuri? Futbola, ala, zehar raroa. Zeukiko ote dute Euskal Herriko ikazkin mutil guztiek futbolarekin? Ea, nor dugun bigarren finalerdia jokatzeko zein da Petogordion ikazkina? Jagoba Arenas. Eta konta eguzu Jagoba, ze zaletasun dakazuzuk, ze gustatzen zaizu, Futbola traidorea, baina jatea gustatzen zaizula kontatu didazuta. Bueno, eta ze gustatzen zaizu jatea? Espagetiak. Espagetiak, gara, baita niri ere. Eta nor dugu Peturdinez? Maiteuria. Maituria? Bai. Eta zeintzu da zure zaletasuna? Marrazkiak egitea. Ara, dotore, nola? Temperarekin. Temperarekin, dotore. Ea, lau ikazkinak ezagutzen ditugu, gu bigarren finalerdia jokatuko dugu, eta... Zeragoa! Ai, ama, pasako altzai alergia hori. Tira, gu gure lekuetan jarriko gara, lehenengo finalerdia egingo duguta. Ia, jarri gaitezen hemen, Aitor etorri honara. Eta orain, gorriz, Ane daukagu eta bere txanda da. Ane, jarri hortxe eta erakutsi indarroi, animo! Bat! Bi! Ui! Iaia! Iru! Lau! Bost! Sei! Jarri zure lekuan, oso ongi, Ane! Tira, ikusi dugu, Anek 6 hartu ditu, eta orain ikus dezagun Aitorrek zenbat sartzen dituen. Aitor, hartu zure lekua eta animo! Bat! Bi! Iru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Behatzi! Hamar! Hamaika! Oso ondo! Tira, Aitorrek 11 sartu ditu eta berriro ere gure programako rekorra utzi du, oso ondo, Aitor! Tira ba! Eseri bankuan guk bigarren finalerdiari ekin behar dioguta. Ea, Jagoba eta Maiteren txanda. Ia ba, Jagoba gorriz, beraz, zure txanda. Animo, Jagoba! Hau ba, Bat! Bi! Iru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Behatzi! Hamar! Hamaika! Eta 12! Gure rekordman berria daukagu ebentxe, Jagobak 12 sartu bai ditu, eta orain Maiteren txanda da. Maite, hartu zure lekua eta benga indarrakin zue bai, Bi! Animo, Maite!
ondo, Maite! Kira, Maitek du bestik ez ditu sartu, baina ondo saiatu da, eharki egin du bere lana, beraz, berarentzako txalo bero bat, handi bat, eta gu guazen danak aurrera, jaurtiketen errepasu txiki bat egingo duguta. Lehenengo final erdian hanek 6 sartu ditu, eta Aitor berriz 11, beraz, hane, etzea, esku txiketxea jungo, kamiseta politia zuretza data, eta lehenengo finalista Aitor dugu 11 jaurtiketarekin. Zorionak, Aitor! Aizue, eta bigarren finalerdian Maitek kamiseta dotorea beramango du etxera 2 ikastari sartu ditulako, baina hemen garrantzitsua parte hartzea da, beraz, txalo bat, gure Maiterentzako. Gure final handia jagoba jokatuko delako 12 pat zuzkenda sartu dituelako. Zorionak, motez! Ai, alergia horrekin, Pepito. Etorriko altzea zelaira loretxo batzuk hartzea, lore sorta bat. Eska broma gutxiago nerekin, guazen hemen dikorrika. Baina tximeletak ikusiko ditugu, Pepito. Zertan ari itxilibiton, Morsa itxura horrekin, eta Claudia txiferrena egiten, metxedez. Metxedez. Zer? Dotore? Usain hartzeko? Lori itxurzi horri? Metxedez. Tira, berri zeidak, Nien hau Pepitxo, Mamorio, tramboio zikina. Triste nago. Ja, txiribito! Xiripolita sartuko zibat, txirrikaiku horri. Ikusi. Perregi triste baten antzera urestatuko dut, ikusiko duzuen. Saturnino! Udaberrian, lore ederrak jaiotzen dituk. Nahi alduk udaberri honetako lore ederrenari usain hartu? Bai, noski. Gainera, lore benetan doktorea aukeratu duk, Mirri. Bai, noski. Sentitzen diat, Mirri, baina diat iztertxo ere usaintzen. Gaizke egiten dualako. Babolio! Ja, ekarritzak berrizire sudurtzuluak, eta segituan nabarituko duk usai txorrota da freskagarria! Ja, ba? Ez, motel, ez, saiatut ere, ez diak izertxo ere nabaritzen. Iez, babua! Usai hartzen ere ez dakik. Erakutsiko dian nik nola inbiarren. Pelai! Triste nago berriro! Ez du da triste ikon behar? Segatik, txirrik abestu behar duela? Jopela, ez triste oteko modukoa duk, Xa abestu behar duela. Ai, Mirri, tximino umelaren itxura gelditu zaik, baina tira, lasai egon. Kantatu ingo diau, eta kanta politxa benetan. Lakrin krun. Iri asko gustatzen zaik, ez da? Lakrin krun, bai horixe, lakrin krun feri marirena. Estupendo! Behin batez joan nintzen montera. Behin batez joan nintzen montera. Han ikusi nuen Montezen mendia, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Ega zebilela
agertu zen pajaro, ega zebilela agertu zen pajaro, eta ulertu nuen pajaro txoria, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa, ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laister jakin nuen trino zen txioa, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Txioark bazuen ederra melodia, txioark bazuen ederra melodia, konturatu nintzen melodia doinua, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Loak hartu ninduen egon nintzen dromido, loak hartu ninduen egon nintzen dromido, ametsegin nuen dromido zen lotan, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Esnatzerakoan txori desaparecido, esnatzerakoan txori desaparecido, desaparecido zen desagertua, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Monteko pajaro, txio eta doinua, ni dromido utzita desaparezitua, izan zaiteztela ondo bedeinkatuak, lakrin krun feri marirena, lakrin krun ferirun. Aizu, Pepillo, zer moduz alergia hori, ondo? Gorroto dutu da berria. Hartu arnasa, motel eta horrela postuko zara, da? Gorroto dutu da berrian arnaz hartzea. Tira, Pepillo, orain final handia jokatuko dugu, eta horrela laituko zara? Gorroto ditutu da berriko final handia. Ai, txiz! Ai, ama, tira, aski da, ez dizut alku gehiagorik emango. Orain nahiago dut gure finalistak aurkeztea. Ia ba, lehenengo finalista Aitor Zulaika Ferriz daukagu. Berari karragari gustatzen zaizkio eskulanak. Gainera, futbolean aurrelari bikaina da. Eta batzutan txilenak egite omen ditu, ez da, Aitor? Bai, oixe? Jesus. Bigarren finalista Jagoba Arena Saizpuru daukagu aizue. Futbola gustatzen zaio, baita jatea ere. Pelikulari gustokoena Harry Potter bi. Eta gelako laguna, Kaitile, amama eta nahi agurtu nahi ditu. Beraz, agurtua gainitzen dira eta txalo handi bat beraientzako. Aizue, Felipe falta zaigu eta etor da dira, ja, Felipe! Ara, badator gure Felipe, eta gu finalarekin hasiko gara. Tira, gauzak ez daude oso erraz, Finalerdian 11 sartu baituzu, eta Jagoba berriz 12, beraz, ikusiko dugu orain ze gertatzen dan. Animo, Aitor! Haupa, Aitor! Bat! Bi! Txiz! Hiru! Lau! Bost! Sei! Oso ondo, Aitor! Zortzi! Animo, Aitor! Behatzi! Oso ondo, Aitor! Bederatzi oso ongi dago, Aitor? Ia, ba, ikus dezagun bai Jagoba zer egiten duen. Haupa, Jagoba, zure txanda! Animo, Jagoba! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Orain bai zazpi! Zortzi! Bederatzi! Etorri Jagoba, etorri nire albora! Tira, ikusten dezudenez, berdinketa daukagu eta zeinek irabaziko duen jakiteko, Pepitxori galdetu beharko diogu, gorri ala urdin, Pepitxo? Berdinketa! Aitor dugu irabazlea! Zorionak! Ia ba, ikus dezagun
zantiketak nola geratu diren. Aitorrek 9 sartu ditu, eta Jagobak ere bai. Beraz, berdinketa auki dugu, eta Pepilok esan dugunez urdinak irabazi du, beraz, Aitor du gaurko irabazlea! Tira, lasai. Aizue, badakizu hemen ez dugula inor eskutsik uzten eta Jagobak etxera triki-troneko motxila ederra eramango du. Txaloa, Jagobaren dago! Aitorrek bizikleta ederra, zorionak, Aitor! Zorionak! Aitor, zer ditzen zaizu bizikletarekin zelaietako loreak zapaltzera baldin bagoaz. Ondo, guazen! Pepillo lasaitzea noa, ia alergia hori pasatzen zaion behingoz. Gero arte! Txirri-mirri eta txiribiton ezagutzeko irrikaz nago, barkamena eskatu behar diet, ez naizelako bat ere ongi portatu eurekin. Arranopola, begira! Intxortako xagusarra, sugandila itxusia, tiranoa! Zatoz nirekin, adizkide kutsuna, maite zaitut. Ai, mirri, ai, txirri moñoñoa, zu ere maite zaitut, eta ai, txiribiton, triki-traka, triki-tron, maite zaitut, Ai, barkamena eskatu behar dizuet iruroi. Badakit orain arte zital jokatu dudala, baina orain pertsona berria naiz, kakuzai zintzoa eta jatorra. Tururu! Benetan, pinpilin pausa, zoragarri bat, ezagutu dut eta maite minduta nago. Eta nire bizitza, musikaz eta kolorez beteta dago. Tururu! Entzun, gauza bat egingo dugu. Nire laguna aurkeztuko dizuet, eta gero festa itzela egingo dugu denok elkarrekin. Ai, peace and love! Peace and love! Aizue, ez dut ezertxore ulirtzen. Esaidazue, nortzen bene-benetan hippie xelebre hau? Baina, seguru? Hori atzen, intxortako tximaluze, ziki, lerren, kiratxu eta sekena? Bai, txiribiton, nik ere usain txarra hartzen dio, Toni. Baina, ez dakit. Akaso, agian, apika, udaberriak, tximaluze honi ere, eragin onurakorra egin dio, ez dakit, zergatik ez. Mesede txirri, kakusain, on bihurtu, zintzoetan jator, txiribiton, tururu. Hori, txiribiton argaltzea, baino zailagoa duk, Bai, arrazoi duk, egia da. Hori ezinezkoa da. Baina, tira, tentu handiz ibili beharko dugun, birri eta txiribiton. Akaso ziria sartu nahian dabil. Gauza bat egin beharko genik, kara. Txannen gana joan, eta harek ea bere magia, bere botere magikoari esker, baduen zerbait pizti hori desagertu erazteko. Oixe, magia behar diagu, magia! Basmak. Hey! Segundo bat, adi. Bat, bi eta...
Itxoin, zer gertatzen da. Bat, bi, eta... Itxoin ondoa. Atzekaldea. Bat, bi, eta... Iru, hop! Ez dezute sinisten, behitxo. Bat, bi, eta... Opa! Arratzaldeon, zer moduz? Nere de abrutxo maitiak. Ondo edo txarto? Ez da, piperrik entzuten. Oi da, ondo esan dezute, ez? Ni baita ere oso pozin dago hemen zuekin egotia. Baina, zerta etorgia, berriketa itea edo magia pixkat ikustea. Bai, magia ez dut ikusi? Ba, mesedez, begiak ondo zabaldu. Adi. Goraizeak. Eta soka. Eta ze falta zaigu? Musika pixka. Sokak bi puntxa ditu. Bat eta txu. Amerikanoa diote bezala. Adi. Bi puntxa parekatuz, automatikoki erdia saltzen zaigu. Beraz, goraizeak erditik sartu ezkero eta mostu ezkero, bat, bi. Lagunak, zenbat soka ditutu hain atzemarren tartian? Bat, hiru, bost, lau mutxur, lau puntxa, baina sokak, bi. Eta konturatu altzarete mago zea bilezi daukagun. Goitikan, xapo, frantsesa dioten bezala. Eta behetikan, de dio. Bata pestia baino askoz luzeago azaldu zaigu, beraz. Ei, berriro ingo dugu. Adi. Magia. Guain bai, Adi. Bi mutxur eta erdia. Eta bestaldetik, nere goraize magikoak. Adi. Bat, bi eta iru. Iru mutxur eta soka hoendikan osorik, baina esate dana mostia zeo zer mostu deu, beraz, italiana dioten bezala, repetizione, berriro ingo dugu. Adi. Bat, bi eta iru. Zer dau? Zer da? Lau ez, tipuniña, Hazi, sesan deu, bi soka bargen itula, ba, adi. Denok, putz magikoa. Bat, bi eta iru. Eta orain bai, neskamutilok, Joan Andreok, bat eta bi. Berdin. Eskarrik asko. Itxoin. Ona eritxita, batzuk esatiate txan. Aukera dago, posibil da, asizaren bezala bukatzea nola soka berri bihurtuta. Ba, benetan magia sinisten balin badegu, gai izango gara edozen gauza lortzeko, beraz, bat, bi eta iru. Bi sokatik, bat. Ei, gauzatxoan, behitxu. Lagunen artean gaudela, bi txikeri bat, adi. Bi puntxa, erdia eta txanmagoaren abilezi. Segundo bat. Oain eta funtza eta zer, soka, bea bakarrik mojenin bitartez, lotu da. Eskarrik asko. Adi, baina ze gertatzen da, sokak bere kabuz lotzen da eta banatzen da. Beraz, finito. Bitu, gauzatxo bat ingo dugu, Jokoari amaiera emateko, bi txikeri bat. Bi puntxa, erdia eta txan maguaren hortz, zorroztuta. Uala! Nola lortzen da? Ba, egunero, hortza garbitzen. Adi, eta bain bukatzeko, ez da oso doktorea, ez da oso magikoa. Baina Bizkai aldean dioten bezala, txirene, buala, konponketa! Ze muturlotzea ikuste ditut. Hau zer da, magia edo txapuza?
Eskerrik asko, Zela zuten magia ikusi, bat zuentzako, bat, bi eta hiru. Oain bai, lagunak, eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Musio handi bat bakoitzari eta, urrengo arte, agor, agor! Kaixo, maiteok, bakea zuekin eta intxortako basauntzekin. Zer, dagoeneko maite nauzue? Ba, lastima, hain potxoloak zarete. Seguru ez duzuela nire lagunak izan nahi? Elkarrekin joan gaitezke, intxortamendira kelarreak egitera, bai ala ez? Borduan, ahaztu akelarreak eta euskal erromeria jatorra egingo dugu. Tatara, ados? Tira, bakea zuekin eta intxortako basurdekin. Orain, buateke martxosoa egingo dut nire hiru adiskidekin. Txirrimirri eta txiribitonekin. Bakea zuekin eta intxortako basurdekin. Monday, Monday, so good to me. Monday morning, it was all I hoped it would be. Oh, Monday morning, Monday morning, couldn't guarantee. Nire txiribitor. Hori da pinpilin pausa hori. Isabela, Manuela, Catalina. Jopelas, aizue, nik horrelako zea behar dut neskalaguna. Iguala, horrelako zea. Aizu, baina, badirudi triste xamar dagoela, Esaiok zerbait, ustez behintzat, izugarrizko habilidadea daukak horretarako, Esaiok zerbait, Arratsalde hon, Andereño. Pelas, hori duzozokeria. Nire ere urretzen zaidak horrelakoa. Pelas, esantzak zerbait interesgarriagoa. Arriskatu pixkat, arriskatu. Bai. Zer, printzesa, udaberriko eguraldiona gozatzeko asmoz, ez da? Bonio, oa, ea distantzia motzean zerbait itxurosoagoa asmatzen duan. Oa, beraren gana, segi. Poesia zer da? Galdetzen didazu, zure begi urdinak nire aurpegi zuri ederrean pausatzen dituzun bitartean. Poesia zer den? Zuk galdetzen didazu. Zu zara poesierik politena. Baina, sasi olerkaria txakespeare promoa! Mesez, barregarri utzi gaituk. Oai, txikito, ea ni baino beto egiten duan, jo! Kaixo, señorita. Di mirri naiz, mirri. Enaiz txirri bezainiz jarioa, baina zesan goizut, pikaroagoa bai! Eta hitz egiten duenean gauza mamitsuagoak esaten ditut. Ertzen duzu?
eta neska guztiak nirekin maite mindu egiten dira ikusi orduko bai. Eta esate baterako, musutxo bat ematen badiazu, nik esango izut, superpurrostadak nola egiten diren. Estúpida! Arlotea! Casanova tristea! Baina, ridikulu utxa besterik ez duk egin, ridikulu hitzela, negargarri izan duk izakera besterik ez? Uai, batxapastia? Ua, ea, zer lortzen duan? Tenorio patetikoa, motel. Estilorik gabeko katxalotea horixe. Boni. Zer? Bai, txiribitonek arrazoi puntxa bat badu, bai. Ez zote da serio egia, neskau. Graziari gabeko lamia esango nukenik. Bai, ondo begiratuta, Rotemeyer handeren joren antza pixka bat ere badu, Bai, txibiton, guazen. Neska honek ez du gure arretarik merezi. Supermirrik behintzat, estik denborarik alferrik galduko Mari Purtzil horrekin. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Bakea zuekin eta intxortako perretxikuekin, zer orain pixka bat maiteago nauzue? Mesedez, baina ez aldu zuen irekin kupida pixka bat izan behar, ez da purtxo bat ere? Ai, oso ondo, guateke itzela egingo dut orain nire lagunekin, txirrimirri eta txiribitonekin, aztezina izango da, mundiala, bai fantastikoa, bakea zuekin eta intxortako basurdekin. All you need is love. La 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 la. All you need is love. All you need is love. Love is all you need. Kaixo, eder garantori. Begira, lore hauek bildu ditut basoan zuretzat. Larrosak eta klabelinak zuere alakoxea baizera klabelin eder bat. Tira. Orain nahi ez badituzu, gero hartuko dituzu, hemen utziko ditut, ezta? Baina, zurekin hain ondo portatu naizenez, zerbait mereziko nuke, ezta? Adibidez, musutxo bat. Txirri pitxurri, eman puskerrinari. Musu, zer dau? Ez dut ezer ikusten, guitxu nago,
Nor ikusten, non nago, non sartu naiz, Señorita, begira, hemen naiz berriro, eta bi opari ekarri dizkizut. Lore txorta eder garesti hau. Eta begira, nolako bomboi kaja erosi dudan, Brochero Ferrer, oso garestiak, Duzu bat. Kutu. Honek bizitza gozatzen du, Zuede gozoa nola zaren. Gozoan, No. Hau txurian, Beraz? Egite zango izu. 40 euro kastatu izizkit, Tira, txifiri lapurtu bere txan dizkiot, baina 40 euro, pagatu bere txan ditu, Beraz, nik uste, gutxin-gutxinez, musutxo bat merezi dudala, Zaizuri ditzen? Nirri, pitxirri, eman papuskerrinari. Wow! Pap! Entonces, nik uste, zerra hau! Aia! Franziska! Nire antzesteko habilidadeari esker, txikitu egin dut txirri eta mirri hartaburu hoiek. Dida, matxakatu, pozik zaudete, Ez, Bonartu beharko duzue plana borobila izan dela. Sinistu egin dut, Gizon berria nintzela, zintzoa eta jatorra, inusiente mozoloa. Tururu, amarrua dotorea izan da, ezta? Borain, 2 metroko gorila itxusi hori harrapatzen dudanean, neu izango naiz hemengo nagusi bakarra. Gora kakusai! Esan deno, gora kakusai! Ene bada, txiribiton, bakea zurekin. Oraintxe bertan ari nintzen, puskerrinarekin zutaz hitz egiten, eta berak pentsatzen du, oso guapoa zarela. Oparia ekarri diozu? Zu bai gizon galanta txiribiton, emaiozu eskuetara eta ala ongi estimatuko dizu. Txiribiton, txilindron, eman papuskerrinari. Hori, zoaz eta maiozu lastan bat masailetan. Ondo da. Neuk zabalduko dut lehenengo oparia, egokia den ala ez, ikusteko, Tira, zer ekarri dion. Baina, txiribiton, gero lastan bat eman behar diozu puskerrinari, Oso ondo, ia zer daukagun hemen, Txiribiton, madarikatua, harrapatu egin nauzu. Kakusai! Ergi atrapatuta geratu Ergi txiribiton! Haupa! Txalo txiribitoni, behin bale! Nola, kapitón! Txirri, nora eramango dugu? Nora
Pepito, baina, alaitu zazu arpegi hori motel. Begira, txirri-mirri eta txiribitone gauza larriagoak bizi izan dituzte. Eta ez dira horren beste kexatu. Txez! Nik urrengo udazkenera arte egon beharko dut alergian azkagari honekin. Eta eurak sasoi betean daude berriro. Orain ikusi ditut, intxortako basurdurren atzetik txintxika. Antxi, zer? Antxiz! Txintxika, Rebeka, korrika, lasterka. Orain honetan ere, hiru hauek libratu dira. Eskerrak txiribitonek garaiz erreakzionatu duen, gaitz erdi. Piskapala galante egin dute bai. Txiz! Begira, hobe dugu azkoititikan alde egitea, bestela Pepitonek nire honetik aterako nau, Eta txiribitua jotzen badut, Felipe nigo eta hemendik joan gora, hemendik urruti? Bai, bidaia luze egingo dugu. Eta nik aukeratuko dut nora joan? Tira, badatorren asterako bueltan ekartzen bagaituzu, bai, zeuk erabakiko duzu. Erabakia argi dago. Hartu txamarrak, bufandak, eskularruak. Ipar polora goaz, han ez dago da berririk. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Neskatxa joaten dira mandalinana, mandalinana, mandalinana. Santuari eskatzaira xena romana, komeni bat da. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatik lehenago akordatu ez, orain baterez. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, 10 gehiago dira 15. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, 10 gehiago dira 15. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai.